Kaixo, Unai Fernandez de Betoño naiz, EHUko hirigintza irakaslea, eta aurten udako ikastaro bat antolatu dut irailaren 2ko Miramarren eta onlineen, Aztikeri ikergunearekin batera, Elena Ramirez antropologoa da zuzendarikidea, eta etxebizitza eta herri txikiak izango da gaia. Iruditzen zaigu oso gai pilpilean dagoena dela etxebizitzaren arazoa, baina uste dugu hiriguneetan eta herri handietan gehiegi zentratzen ari dela eta herri txikiez ere hitz egitea merezi duela. Horretarako, 3 bloketan antolatu dugu udako ikastaroa egun bakarrean izango dena. Lehenengo atalean, etxebizitza politika publikoez hitz egingo dugu, Euskal Herrikoez. Horretarako, Denis Itxaso etxebizitza sailburua izango dugu, EAEko etxebizitza politika publikoez hitz egiten, Nafarroa Garaiko Nasubintza Sozietateko gerentea ere izango dugu, Javier Buron, oso ezaguna egin dena El problema de la vivienda liburua argitaratu duelako, eta izango dugu baita ere Daniel Olzomendi, Ipar Euskal Herriko Hirigune Elkargoko presidente ordea eta Izura Asmeko alkatea hitz eginez Ipar Euskal Herriko politika publikoez. Bigarren atalean esperientzia berritzaile batzuk izango ditugu. Elena Trias arkitektoa izango dugu, Kataluniako esperientziez hitz egingo diguna, batez ere Pirineoetan despopulazioaren kontra egiten ari diren zenbait proiektuez. Koldo Telleria ere EHUko hirigintza irakaslea izango dugu, Euskal Herriko erabilera lagapeneko etxebizitza kooperatibez hitz egiten, eta azken blokean udal erronkez hitz egingo dugu eta horretarako 2 alkate edukiko ditugu. Nagore Alkorta, Azpeitiako alkatea, bertan etxebizitza hutsaren kontrako zenbait ekimen aurrera eramaten ari dira eta batez ere horren inguruan hitz egingo dugu, eta Unai Larreategi, Soraluzeko alkatea ere izango dugu, hitz egingo diguna zerbitzuen eta ekipamendu publikoen gabeziek sortarazi ditzakeen arazoez. Beraz, uste dugu oso jardunaldi interesgarria izango dela, etxebizitza oso pilpilean dagoen gaiaren inguruan izango dela, eta uste arreta jartzea herri txikietan ere merezi izango duela, eta espero dugu jende animatzea, izena eman ezazue interesgarria izango delako. Ikusiko dugu elkar irailaren 2an etxebizitzak eta herri txikiak.